que lo baje y que... Sei urte ekakun, sei urte. Sei urte Bilboko azte nagusian kukaina herri mugimenduaz berreskuratu den aintzinako bitura bat. Bai, bai. Gainera orain lelengoa da konpartzero bat. Ez dakit nola egingo duen porque zaratasekoa da. Bueno. Mucha radio libre, pero yo creo que nadar no sabe. Bueno, ikusiko dago. Ikusiko dago. Zarataz, badazpadan flotagailua ekarri. Baina gaio gure, dale gure zu eitzaileak hor, ba, txalo bere bat beraientzako. Aupa zintzaileak! Urtero, urtero, antxe dauz, guk asko dira. Lehenengo urtean, izango ziren 13, ja, 43, eta kukainak dauka berezitasun bat. Ikurrak hartzen direnean amaitzen da. Beraz, koipea eman dugu, badau, irristatzen dau, baina hiru ikurrak amaitzen direnean amaitu da. Espero dugu, sikieran parte hartzaile guztientzako aukera bat egotea. Baina hori inoiz ezin da ziurtatu. Some of
pasante un año. Horrela hemen ustea inor karrizkoa egotea baina.